Etzabiltza ez, oker, Txemi Galarraga, hementxe dut nire ondoan Fede Arribilaga. Arratsaldeon Bilboko Deportibotik, Telefonika sariaren azken partida, finala handia jokoan dugu dagoeneko. Eta aipatu bezala, Insausti eta Fernando ditugu gorriz, eta Sánchez eta Torre urdinez. Hortxe duzu markagailuan. 6 eta 7koa. Eta lehendabiziko lana. Arratsaldeon esatia Fede Arribilagari. Bai, arratsaldeon. Bueno, 6 eta 7, partidua hasi berria da, 45 da finala, baina lehendabiziko ondorioak atera ditugu. Batetik, gorriek ateratzen duten pilota mugitzeko beso handia eta indarra handia behar direla. Bai, guain arte ikusi duguna da, pues, pilota hau Insaustik mugitzen dula bakarrik, besteak igual ez dute ondo enpalatzen, ez dakit ze gertatzen den, baina Insaustiri ikusi diote pilota ezorik hobenak eman dituenak. Eta bi pilota desberdin ikusten ari garela ere bai. Insaustik eta Fernando ateratzen dutena. Pilota astuna, mugitzea asko kostatzen dena, eta normala den bezala, Sánchezek eta Torresek ateratzen dutena, askoz ere erabilgarriagoa, errazago mugitzeko behintzat. Bai, gertatzen dena da, Sánchez eta Torrek ateratzen duten pilota, ja badu 7-8 tanto ja pixka berotu da, eta besteak egin dute aldatu pilota, ez? Orduan da hotzagoa oraindikan, eta horregatik gostatzen zaio mugitzea pixka bat. 8 eta 7, hortxe da Torre pilota ederki gurutzatuz. Aukerakoa du Sánchezek errebotera botatzeko. Antxe jarri du lekurik txarrenean Fernandorentzat eta Edonorentzat ere. Hortik ia ezinezkoa baita pilota hori eramatea. Hiru protagonista nagusiak ditugu. Batetik Oskar Insausti, naparra bera, afisionatu mailan munduan irabaz daiteken dena irabazitakoa. Eta baita profesional mailan ere, gaur egun dagoen aurrelaririk hoberena. Eta pilotari ikaragarria. Eta haren parean Sánchez izango da. Sánchez zarauztarra, aurrelari bikaina ezker oso polita duena. Eta pilotari horietakoa, eta hauekin batera, honekin batera, Torre, bilbotarra. Eta esperientzia eta sasoia uztartzen dituen pilotaria, horrelako finaletarako garrantzitsua den esperientzia pilatzen duena. Eta agian gutxien ezagutzen duguna Fernando da. Zer eman dezake pilotari batek, aspaldi ez dela egin du debuta, zer eman dezake horrelako pilotari batek horrelako partidu batean? Bueno, pues eske hori dependatzen du asko, pues pilotarien bere nortasuna ez, ja nerbioak ja badakien eukitzen ondo, eta eske finale batera liatzea, hain denbora gutxikin profesionaletan, pues hori behar da gehiena, ez? Nerbioak pixko bat euki bere zentzuan, eta hori lortzen bali badu, pues Insaustirekin pues bikote oso nahingo du. Berriro ere tantu bakar baten aldea, orain berdinketa izan daiteke, Jon Torrek pilota gaizto eraman, atzera indartsu, errebotearen bila Oskar Insausti, eta partiduko 5. berdinketa. Eta Fede Arribilagak aipatzen zigun bezala, partiduaren gakoa Fernando gaztearengan izan daiteke. Bai, zeratik, Sánchez eta Torrek egiten dute bikotea konpensatua, ez? Alkarikan, pues, Fernandok, pues, igual sakearekin egin leke, pues, minasko, ez? Jendeak, ikusleak jakin dezan, pilotari gazte hau bizkaitarra da, esker peto-petoa. Bai, ikusten da, guain ide hemen eskubialdera etorri behartzen du eta eskerrekin jo du, osake, bai, peto-petua zamara da, bai. Mutila galanta bai bestela, 2 metrotik urruti ez da izango mutil hori. Ba, urbil ibiliko da, eta atzean jokatzeko, pues, hori postureriko bena da, altura ezatea. Dena den, Fede, joan den astean, okerrez banaiz ikusi genuen lehendabiziko partiduak jokatzen, eta handik estelar bat jokatzera asko aldatzen da. Naiz eta laguna Insausti izan
beste abiadura bat darama pilotak, beste kalidade bat dago kantxan. Ba, eta gainera beste gauz bat gertatzen da, ez? Pues, ni hasi nintzen denborian, pues, guk jokatzen genduen igual pues, 14-15 partidu hilabatean, ez? Eta guan jokatzen dute pues, 7-8 partidu hilabatean, osea, horrek ikuspegi handia du, ez? Kantxan egotea, bi egunetik batean egotea, pues, asko egiten du, ez? Eta orain ez dute... Ez da, ez orain hainbesteko aukerarik, eta partiduek ematen dute jokoa, hori garbi dago, eta gora egiteko bideo berena ere horixe da. Partidu ugari jokatzea. Sánchez, pilota aukerakoa du. Pilota gaizki jodu, baina baztertu egingo zaio Fernandori, hortik arazo gutxiago izaten du, bere esker indartsuari esker. Hau ere osta, baina eraman. Ederki Jon Torre. Haze pilotaka da Jon Torrek eta gora joan zaio Fernandori, baina hori Fernandon utxa baino gehiago da Jon Torren tantoa. Bai, bino, ikusten zaio Fernandori baditula oso manera onak, ez? Behetik jodio, gainetik ere bai, hor suerte txarra izan du, pixkatu gora guantzaio, baina oso ondo jodu, Berriro ere aurretik ditugu Gipuzkoarra eta Bizkaitarra, 11 eta 9. Partidua zeran, zuekin bat egin eta gero 3 eta 1 izan dira aurretik. Sánchez eta Torre. Gero Inzaustik eta Fernandok hartu diete aurrea. Baina inongo alde nabarmenik gabe eta ematen du partida borrokatua eta estua ikusiko dugula. Diruari dagokionez, esan hasieratik hartu duela Inzausti eta Fernandoren joera. Lehendabiziko pilotaka da jo aurretik, 1800, baina 600.000-ari. Dirua nabarmen xamar. Urdinen alde. Eta orain ez dakit, ez ote den nahaztu Fernando. Pentsatu du pasa zela eta... Sartu intzaio pizko bat, gorputzara sartu intzaio pilota. Hor, ondo kokatu da, baina paretatik atera zaio igual pizka bat gehiago, bera pentsatzen zuen baina gehiago. Eta iruditzen zait, min hartu duela. Igual behatzan jodio igual pilotak, Iruditzen zait min hartu duela, ea errepikapenak zerbait argitzen digun hortxe duzue. Ez, baina hor non baiten mindu, bai? Igual, hankan, igual. Atzek alde hartara joan da eta hor badu arazoren bat. Fernandok berehala jakingo dugu zer duen. Ez ote da ezer larria izango eta pilotarik gazte hauentzat gauza handia da horrelako final bat jokatzea. Eta ez ote du ezer larririk izango eta jokatzeko moduan izango alda. Momentuz atzekalde hartan jarraitzen du. Handa berarekin Javi Arkarazo ere. Makina bat aldiz. Komentario laguna izan duguna punta partidotan. Eta bien bitartean, gainontzeko 3 pilotariak gorputzari bere lantxoa emanez, ez osteko, eta hementxe duzue Jon Torreren azken sakea. Sake luze izan da, baina ez luzeegia. Eta hor ez dakit zer izan duen, gainera etorri zaio pilota, baina hor hankan edo zerbait badu bai. Ez da garbi ikusi hor ze hankan iduri du, zerbait, Bueno, horrelako lesioak ez dira arraroak. Orkatila bai. Ez direla arraroak izaten horrelakoak. Ez. Hemen piso gogorra izatea hortan, pues, zapatilak ere fuerte elurrean fuerte txekitzen die, eta orduan arazoak izaten dire, batzutan orkatilaekin eta... Orain arte, Oskar Inzaustik jodu pilotakadarik gehien, 29. Fernandok ondorioz gutxien, 19 besterik ez. Sánchezek 25 eta Torrek Inzaustik baina 3 gutxiago, 36. Denak baturik, 119. Orain arte partiduak izan dituenak eta markagailuan 12 eta 9.
Hortxe duzue, Fernando. Badirudi, korrek alditxo batzuk egin ditu, horrela joan da pilotaren bila, eta badirudi jokatzeko moduan dela. Baina Javi Arkarazo urruti ez dugunez, eta bera denez horrelako kasuetan laguntzatxoa eman ohi duena, biderik zuzenena izango da Javi Arkarazori lehendabizi arratsaldeon ematea eta gero galdetzea ea pilotariak zer duen. Arratsalde ondan hori bai. Ez dut pentzan, geuzu handirekona, desplazamento baten, bietzen dut egitzo bisurtu intzako apurtxo bat, baina pentsa dugu gehitxu izango dara, baina ez da zer. Problemak ez da dugu. Gainontzean, nola ikusten duzu partidua, ze tankera, Fernando ondo dagoela ere nahiko lan izango dute. Nik uste bai ez, baina horti ikusi bihu, zehoin behiren apurtxo bat eta zalekin mindekola ez da, baina ikusiko, haber. Zeran segitzen duen, diru ikusten dut gorri urtenko abela, intxausti ikusitxe zelako zelan jogatzen da baina ez da, baina nik uste dut urdinek gerra handitzen mongo zidela. Eskerrik asko, Javi, segi ondo. Eskerrik asko zeuei, bai. Bueno, Javi Arkarazok aipatu digunez, ez dirudia inbestekoa duenik Fernandok. Diruak gorri darrai. Eta markagailuan 10 eta 12koa dugu. Nik ez dakit, nik oso kexu ikusten dut Fernando, ez dakit iraungo duen, Kopeta iluna jartzen du, ez dakit. Ez dakit iraungo duen. 10 eta 12. Hori esaten dute, veteranuen zorreria, nola esaten da, Bai. esaten dela, baina ez dakit. Ez, kasu honetan ez dut uste. Hain pilotari gaztea izanik. Garbi dagoena, lehenaz gain, protagonista Oskar Renzausti izango dela. Eta orain, Fernandoren tantoa eta ez dio. Fernandok ez dio, ezin duela. Bai. Min hartzen du itxuraz. Ezker hankako behatzean. Eta bere minkeinuak oso nabarmenak dira. Hala ere tantoa lortu du. Aurrean gelditu zaio pilota Sanchezi eta pentsatzekoa zen hori egingo zuela pilotak. Bueno, hainbeste igual ez, hor zerbait koskamat o zerbait hartu du pilotak eta ez du oso motza egin du, Eta kaskarra egin dio. Bai. Eta Fernandok zakez tantu bat lortu du, atzean beste bat, erazoan galdutako bat, eta behartuta galdutakoak 3. Hori etxek, orain arte pilotarik gazte honek eskaini dizkigun datuak. Garrantzitsuena, markagailuan 11 dutela Inzaustik eta Fernandok, eta 12 Sanchezek eta Torrek. Sakea atzelari bizkaitarraren eskutan da, baina pilotarekin dabiltza hor zalantzan, zein hartu. Eta hortxe duzue, bere luzean Fernando. Bai, hortan ikusten dena, Inzaustik nahi du erabaki hartu, esko bat ez. Berak urteak adamaktzaiak jokatzen eta berak erabaki hartu, ez? Ze pilota aukeratu. Normala ere bada hori. Bai. Pilotari veteranoak ark izaten du eskubide hori. Aukeratu dute, aukeratu beharrekoa. Eta Fernando berriz ere prest da. Sakea egiteko. Ordoa, atea du, luze oso. Luze egin. Bigarren aukera, oso ondo ateratzen du Fernando. Ezkerrak amorratuak dira, ondo ateratzen. Jon Torre, 11. koadrotik ezin eraman. Hain gaiztoa ematen ez zuen pilota. Agian Norma gertu xamartzuen, baina hori eraman beharrekoa da.
Bai, hor igual gertatu zaiona da, pues, ipurdiakin norma jo du eta hor ez du ondo enpalatu gero, ez du ondo palaren erdian jo. Begira zakea errepikaturik, Sánchezek utzi egin dio eta Torrek ez zuen leku ongirik ez. Sánchezek atzera, Insaustik eraman ezin. Horrelaxe utzi zaigu Amabinako berdinketa, eta beraz 13 eta 12 berriro ere urdinak aurretik. Eta Sánchezek hor bai, hor gozatu du. Pilota erraz jarri du atzekalde horretan gainera gurutzatu. Bazterra aldera joan zaio Insaustiri. Eta Jon Torre da, sakea egiteko eskubidea duena. Atera du erantzun diezaion Insaustik. Pilotori kanpora 14 eta 12. Eta Fernandoren lesio txiki horrekin erritmoa utzi egin zaigu. Bai, ez dakit hor erdi pixka bat ikusten da, ez dakit, ez direla ondo konpontzen guain ere Insaustik joan da hor hankakin oso deskonpentsatua ematera pilotari, oso bera udo torri zaio pilota, ez dakit, bere gainera torri zaio. Insausti. Pilota gora joan zaio Sánchezi. Eta ezin aldeginik dabiltza Sánchez eta Utsi. Torre. Hortxe duzue, azkenengo hau. Tantu bakar baten aldea dute orain Zarauztarrak eta Bilbotarrak. Eta hala ere, dirua gorri dago, oso nabarmen 1900. Atera du Fernando. Sánchezek ezkerrez ederki. Baita Fernandok ere. Jon Torre. Pilota baztertu nahi aidea kentzeko Insaustiri. Bere helburu nagusia jakina horixe izango da. Aidea kentzea naparrari. Hor da Insausti berriro ere txikitzera. Pilota gaiztoa Jon Torrerentzat. Honek goiko sarera bidali du pilota. Eta lehen Fede Arribilaga aipatu diguna. Badirudi pilota mugitzen duen bakarra. Iruditan duzuen gizona dela Oskar Insausti. Honek erraz jartzen du pilota atzen. Bai, eta ikusten ari naizena da, pues Insausti dela bakarrik mugitzen duna, eta gainera pilota honek Fernandori ematen dio astia gehiago jartzeko, eta ari da oso ondo jokatzen Fernandore. Fernando bere maila ematen ari da bai. Insaustik ez. Eta beste gauza bat antzematen dena oso nabarmen, zera da? Zuek deitzen duzuna enpalatu edo gozatzen ez baldin bada, pilota ez dela frontizera ailegatzen. Ez. Pilotaok berri samar balin badire edo gol samarrak, ez balin baduzu ondo enpalatzen, normalki da frontizera ez ailegatzea. Hor Insausti jo du pilota, era bat oker ere ez du jo, Bai. baina gozatu ere egin gabe eta Eta erdi txapapera. saltoka gainera, zen bere hankak lurrean ipinita, eta horrek ere honitz ikusteko da. 15 eta 14, Fernando berriro ere. Sánchez de pilota jarri. Astindu Insaustik, berea da tanto amaitzeko aukera. Atzera Jon Torrek, bote lasterren pilota gaiztoa du. Eta 15nako berdinketa. Batzutan ez da erreza jakiten partidua nondik nora joango den. Baina partidu hau erraz xamarra da, kanpotik ulertzeko. Zer nahi dut, batzuetan ez da hain erraza jakiten ze gertatzen ari den kantxan, baina partidu honetan bai ez da. Orekatuagoa da Sánchez eta Torreren jokoa, eta Insaustik berak izan behar du protagonista. Pilota txarrak hartu, onak Fernandori utzi, eta protagonista berak egin behar duelako gorrien tantoa. Bai, baina nik ikusten duena partidu honetan da Fernando oso ondo moldatzen ari da dela, eta Insaustirendako laguntza handia dela, eta orduan horrengatik partidua joaki da orekatuagoa, ez? 16 eta 15 berriro ere aurretik ditugu Insausti eta Fernando. Eta begira hor nola joan zaion kontrakantxara pilota
Sanchezi, jarri ere ez da erabat ondo jarri. Errepikapenean ikus dezakezuen bezala. Ez da pilota atera bera guzti bezala. Ez, igual uste zuen frontizatikan gehiago atere batzula, eta orduan sobera agudo jo dio, horretikan paleta ezker hartu eta eskubira joan zaio. Eta ikusten da, pilota honekin ez daudela gustora, naiz Sánchez eta Torres daude gustora. Eta niretzako sorpresarik handina Fernandorena da, gaur. 3 tantu lortu ditu Sakez. Hau ere ederki atera du. Jon Torrek erantzun behar. Goian jarriz pilota. Aire hartzeko orain Bilbotarrak Sanchezi. Inzausti jetxi, eskerrez Sanchezek. Torre. Hau gaiztoagoa du. Hori ere eraman Jon Torrek. Ederra pilotakada. Gora joan zaio Oskar Inzaustiri. Baina merezi zuen horixe ikustea. Hor bai gozatu duela eta benetan gainera. Hori zaiten da penarik handina ematen duna, ez? Pilota zoriko ben-nobena ematea eta pues, goiko marratik joatea, ez? Pena handia ematen du horrek. Ja tantu egina eta bestaldera. Dena den, horrela ematen dionak urrengoa ere emango dio. Horrela eta barruan. Bai, hori dudarik ezin. Zurekin bat nator, horrek ematen duela min gehien, baina gaxi jotakoa eta txapapera joaten dena, bera kasi kokerragoa da. Bai, ezinean zabaitzarelikan pues, oso txartuago, ez? Hori zure buruan pesatzen duzu, pues, suerte txarra izan dela, ez? Zu gustora geratu zarela eta suerte txarra izan dela, ez? 17 eta 16, hortxe da biltza. Bata bitantu aurretik, bestea beste bitantu aurretik. Baina ez dago ez Bilboko Deportibon antzematerik ze gerta daitekeen final honetan. Sánchez, eskura eman dio pilota Sánchezek Inzaustiri. Inzausti berriz ere pilota zabaldu eta Jon Torrek ez du joateko keinurik ere egin. Laizter antzeman diolako ez zela jagatuko. Ez, pilota horrek abiadura handia eraman du eta ez ziren alietzen alen nahi Sánchez eta ez Torre ere ez ziren alietzen alen. 17, hortxe ikutu du. Frontiza eta eskerrorma artean. Zuk esan duzuna, horrengoare enpalatuko du, ondo ez? Bai. Inzausti. Gainean, pilota gaiztoa. Ze pilota gaiztoak izaten diren horiek. Goiti beraz datozen horiek, eskerrorma ikutu ez ikutu ibiltzen diren horiek. Hori gaiztoa dira, Fede. Bai, eske gainera gertatzen da, pues, Leno Sánchezeri gertatu zaio, pilota berdintxo batean, pues, bote oso motza egin dio, ez? Eta uneri gauz desberdina gertatu zaio, bote handia egin dio, eta orduan bere gorputza gainera joan zaio. 18 eta 17. Emozioz betetako finala ikusten ari gara. Jon Torreren sakea. Inzaustik erantzun. Sánchezek ezin pilotarik kendu Naparrari. Jon Torrek ederki eman dio beti gora, baina goiko koltsoira joan da bere pilotak da bikainaura. Eta 18 eta ikusi duzue. Jon Torre animoak emanez Sánchezi. Bai, hor, Inzaustiri gainetik pasatzeko asmoarekin jo du eta sobera gora joan zaio. Hortxe Jon Torre, bere ahalegin horretan. 18 ez dago erronkarik. Irabazi nahi duenak gaurkoan ere lan serio egin beharko du bere helburua lortzeko. Diruak hala ere oso nabarmendu. Inzausti eta Fernando izango direla 45 helduko direnak. 600.000 entzuten ari gara Bilboko Deportibon. Azpitik eskatzen dutena. Sánchez, eskerrez. Inzausti gerantzun. Sánchez berriro ere, pilota hori barruan da efektuaren ondorioz. Ederki jotako hau ere. Ezin eutxi Jon Torrek. Atzekalde horretan, pilotak asko pixatzen du. Ba, gainera gertatzen da, pues hor ezkerko paletatik ez dakizu nola atera behar duen, eta hor duda sartzen denean, pues normalki da ez enpalatzea ondo. Hor ez du astirik ematen, ja. Eta ez du ondo, jo.
Era bat ondo jo ezean, tantoa arerioentzat. Jon Torre, oraingoan bai. Oraingoan pilota kada hundia. Fernando Geraman botela azterrean. Konfiantza zari da, hori bestela ez dago eramaterik. Torre pasatu nahi nola edo ala Izausti. Ederki jotako pilota Sanchezek. Ederki jotakoa baita Fernando ere. Tanto dotore ikusten ari gara, ze bukaera izango ote du. Horixe. Ederra tantoa, txalotua. Lau protagonista egondo. Bai, tanto oso polita, eta niri benetan Fernando gustatzen ari zait. Ari da jokatzen lasai. Finale batean, lehenbiziko finale jokatzen duna, eta lasai ari da, gustatzen ari zait asko. Horri izan dira pilotakada hundiak urdinek jotakoak ere, baina Fernandok badu hori. Lasaitasun hori, bere lana behar den bezala egiteko. Ikusten da oraindik egin beharreko pilotaria dela. Bai, bainikan, bai. Baina itxura ere badu aurrerantzean egin dezakeela. 400.000 eta markagailuan 38. Atera du Fernando, luze, Sanchezek ezin hartu. Txapapera Torrek, goiko posturarekin jo nahi izan du. Botea oso handia egin dio, eta hortikan bere momento honean jotzea pelota oso zaila da. Pilota goitik bera joan zaio. Atzekalde horretan, behetik gora jotako pilotak, askoz ere hobeak izaten dira. Atzetik aurrera eta behetik gora. Horrela jo behar da pilota. Sánchez. Orain biziago dabil pilota, gainean da. Nahiko lan bazuen ez. Sánchezek eta egin zezakena egin du. Pilota gutxienez baztertu eta gaiztoa jarri. Justu txapa gainean utzi du eta gainera baztertua Izaustiren dako oso zaila jarri du. Hor justu abiatu da. Txapa gainean, eta kontra hor, oso zaila. 19:21. Sanchezek eraman, Izausti berriro ere agintzeko aukera. Txosta egin du pilota horrek, eraman ahal izan du. Torrek, ederki orain Sánchez. Horrek tantu usaia du, alax izan da bai. Pilota horrela jarri ezkero goiti bera etortzen denean. Hor gertatu da, lehenbiziko aukerako pilotara joan da oso konfiantza handirik gabe, ez? Ez dakidin berak jo bat zuen, lehenako pilotan, Berak jo bat zuen, sorti jo bat zuen, eta hor galdu du gero aukera. Berandu xamar iritsi da. Eta eramaterekin nahiko lan. 20:20. Torreren falta zakez. Hogeita bi eta hogei. Lan erdietara heltzear dira Izausti eta Fernando. Aldetxoa dute, txikia baina alde. Ederra pilotakada berri ere Sanchezek. Eutxi Fernando. Sanchezek pilota gaiztoa jarri atzelariari. Honek azkenean etxi egin behar. Eta Sánchez ere gogotxu ikusten ari naiz. Pilotakada partida hasieran batzuk galdu ditu. Gozatu ere ez beste bakarren batean. Baina iruditzen zait jokoan dagoela. Bai, Sánchez dudarik ezin bere jokoa egiten badu, pilotaria handia da, eta aukera hartzen duen pilota mina egiten du. Orain ere ederki astindu du Sánchezek. Ezin gurutzatu. Izausti. Torrek eskerrez nola doala eraman. Hau hobea du.
Berriro ere berak eskatu dio Torrek Sanchezi pilota eta Fernando ez taldu. Ez taldu pilota horrek bote arraro xamarra egin duelako. Bai, hor Sanchezek goitik emana zuen pilota eta hor pentsatzekoa zen, geratuko zela, baina boteare motz xamarra egin dio hor. Fernando sobera atzean zegoen. Luzea da baina, ezin heldu. Insaustik begiradarekin adierazi dio bere atzelariari pilota motz geldituko zela. Baina Fernando ez taldu, 22. Jon Torre, ederra pilotaka da, tanto izango da. Dirua nabarmen dago gorri, baina Fede Arribillaga, esan behar dizut. Iritziak iritzi, ematen duela Sanchezek eta Torrek ere. Ez dakit partidu irabazi, baina lan ona egin eta tantu piloa egin, ematen du momentu honetan baietz. Bai, ez dago dudarikan, bikote oso ona egiten dutela, eta gertatzen alda, Insaustire nekature egingo dela. Jo eta joz, nekatu egingo da, ez da. Orduan bilek lehen osan duten bezala, bikotea konpentsatu egiten dute. Eta gero beste kontua, Sarri aipatzen duguna sakearena, ez da? Sakean ere aldea dago. Bai, aldea. Eta hori, dozen erdi bat tantu jokatzeko ez, baina partidu osoa jokatzeko, hain zuzen ere Torrek 11 kuadrotik ateratzen du, eta 12 erditik Fernandok, eta hori aldea handia da. Doala, aldea da. Aldea handia da, eta horrek dudarik ezin, Torrek Insausteri sakea honitz kenduko dio, eta Insausteri kenduzkero, ja tantuaren aukerak urdinen dako oso handiagoak izango dira. Lan erdiak eginak. Ederkin Insausteri. Pilota bindarra emanez. Konfiantzaz. Zartu da hor. Konfiantza osoarekin iruditan duzuen gizona. Eta behin pilota hor jotzen duenean. Erantzun txarrekoa izaten da. Fernando. 23 dira, bera eta Insausti. Tantu bat gehiago dute, Sanchezek eta Torrek. Eta berriro egora. Eta kontrakantxa etzen aparte izango. Agian barruan izango zen, baina ez dakit. Hemendik ez da ongi ikusten, baina sartu delekan, pensatzen zuen oso dudakoa izango zela igual. Begira, hortxe duzue. Oso ondo jodu, bakarrikan gora jantzaio. Segurazki barruan izango zen. Bai, jo baldin badu, bera jakingo du seguruenik ze gertatuko zen. Eta hortxe dauzka arazoak Jon Torrek. Bai. Eskura ematen badio sakea Insaustiri. Egindako lan guztia alperrik izango da. 10-tik 8, tanto egingo bai dio Naparrak lehen kolpe horrekin. Begira orain ere, ze indarre eman dion pilotari. Sanchezek 8. tantutik eraman nahi izan du, baina eramaterik ez. Eta berriro ere hor dira, Zaskitxoan. Bai, ikusi dute pilota berriarekin, Sanchezeri eta Torreri gustatzen zaiola gehiago pilota mugitzea eta tantu egitea gustatzen zaio gehiago Sanchezeri eta Torreri, pilota berriekin. Eta gainera, hotza baldin badago, eta berei komeni zaie aurrekalde hartan erabakitzea tantoa, edo atzekalden erabakitzen bada ere, beraiek aurretik agindu eta gero. 24 eta 25. Fernandoren sakea, orain erne ibili beharko du Fernandok. Kontutan izan beharko du nola dagoen pilota. Horrelakoetan sakez falta ere, 11 aldiz gertatzen baita. Ederki atera du, baztertuta gainera. Pilota baztertuz joan zaio Jon Torreri. Sakeriko bena, izan da hori.
aurrelaririk kendu eta baztertua paretaren kontra pues, oso sake ona. Konzentraturi joan da itxura denez sake egitera, eta bai ederki atera ere. Badu arrisku hori pilota berriak, baina asmatu egin du Fernandok. 25. Tontorrek erantzun. Inzaustik. Eraman. Inzausti bera gurutzatu. Tontorrek Sánchezen azela, Sánchezek Torreren azela, azkenean lan txarrak. Zalda ona hori. Urdinentzat, eta barruan izan da. Harrigarria. Azkenean tanto agorri. Eta ez dakit zer izan den. Niri ona. Esker Orman. Ona iduritu zaite, ona. Bakarkan joan da, hain manso pilota iduri zuen hor goiko sarea jozula, baina niri ez zaite iduritu ala. 26 eta 25, hortxe duzue, errepikaturik. Etxipenez Jon Torrek eraman duen pilota. Arrisku galanta zuen, leku guztietan ere, baina ederki asmatu du. Inzaustik, tanto amaitzen. Gurutzatu, 10. kuadro pare horretan eskerra sartu dio Alex Sánchezek. Emaitza honik gabe bereientzat. Sánchez, 7. kuadrotik. Azpitik pilota. Sánchez berriro ere eskerrez ederra pilotaka da. Zoragarria Sánchezen pilotaka da. Eta hau gaiztoa. Fernando gera baterik ez. Bigarren gori. Baina aurretik erantzun ederra eman dio Sánchezek. Jotako pilotaka da. Ikaragarri politari. Iru mila, 5.000-ari. 15.000 peseta. 25.000-ari. Eta markagailuan berdinketa. Bai, nik ez dut ikusten halako diferentziarik, baina ez dakit, jendeak zerbait ikusiko du. Urdina lehen aukera gutxi dira uste dute, baina netzako urdinaren aukera geruta handiagoa dira irabazteko. Badakigu zer ikusten duten, edo zan daiteke zer ikusten duten, batetik Oskarrin Zausti dagoela. Eta bestetik Fernando ondo ari dela. Eta nik uste jende askoren azela hori, ezta? Fernando ondo xamarra egiten badu, Oskarrak aterako ditu tantoak, eta agien horixe gertatzen ari da, horregaitik dago diru baino. Baina Oskar nekatu egiten da, ondarko aldera joakilikan partidua nekatu egiten da, eta pilota gehiago utziko du atzelariari, eta nire ustez urdinaren aukera geruta handiagoa dira. Ederki Fernando, eta gaizto asko eraman du. Sánchezek eskerrez. Inzausti bote lasterren erantzun. Jon Torrerentzat pilota egokia. Ederki eman dio. Eta Inzaustiri txapapera joan zaio, 28 eta 26. Partidu politia ikusten ari gara. Tanto politiak bai. Borrokatuak ere bai, emozioa markagailuan. Final batek behar duen guztia du. Gaurko norgehiagokak. Eta hortxe duzue. Fernando, Jon Torrek sakia noiz egingo zai. Egin du Jon Torrek, baina luzegi izan da. Eta prest da berriro ere Jon Torre, bigarren ahalegin egiteko. Hortxe da arriskua. Inzausti, azpitik. Eta azkenean gorputzera sartu zaio. Sartu zaio, bai, hor efektuakin eman dio Torrek eta sartu zaio. Bote ongi samarra egin dio eta gorputzera sartu zaio. Eta dirua orain urdin. Bai, claro. Ja, ikusten dute ja
urdinaren aukerak handiagoak direla. Partidua gora joakiren geruta handiagoak. Inzaustiri gainera etorri zaio pilota hori. Gainera gorputzera. Eta bizkor zetorrenez ez du eramaterik izan. Azken partziala. 4-0 urdin. Sánchezek ederki jotako pilotaka da. Oso ederki jotakoa. Bikaina, pilotazua bikaina. Oso ondo eman dio, pararen erdian, eta bainera hormaren kontra joan da, oso pilotazo bikaina. Gainera zuzen joaten diren horiek, Fede. Ez, horiek hobeago zaiten dire, baina bakarrikan horman aldera joaten bada, pues ja ez dago ezer egiterik, Pilotazo handia horiek zuzenak aldu direnak, ondo aprobetxatu gaiteke, kontraiu aldetik. Bai, beti bazterrera joaten diren horiek gaiztoa. Bai, horiek gaiztoa bai. 30 eta 26. Sánchez partido handia egiten ari da. Jarri horrein pilota, Fernando Rentzat lantxar txarrak. Eta Sánchez entzak txaloak. Armailetatik eta animoak. Kantxa barrutik, Jon Torrek emandakoak. Orain agintzen ari dira. Sánchez eta Torre, 5 tanturen aldea lortu dute. Orain arte izan duten alderik zabalena. Eta sakea Jon Torrek du. Luze atera du, luze egi. Orain 1900 700.000 dirua urdin. Finala 45era. Ez dugu ez, emozio faltarik. Bilboko Deportibo, Jon Torrek atera du, hau ere luze egia. Ez da, bigarren sakea egitera oso konfiantza gutxikin ikusten du joaten dela. Ez dio Inzaustiri gurutzaten sakea edo bestena guain gertatu dena, bigarren pasa ez du. Bigarren sakea ez du bate konfiantzarekin egiten. Bai, joan da luze ateratzera bakarrik. Bai, eta antzinako saketan ikusi da joan dela, Inzaustirik kentzeko bakarrik kentzeko aide hartzeko. Bai. Inzaustik aide ezartzeko, ez da? Horiek, eta konfiantza gutxin, oso gutxikin. Ez bali mazaio lehenbiziko sakea sartzen, bigarren sakearin konfiantza gutxikin joaten dela ikusten dut. Bai, eta honek ez zion hobetzeko modurik emango, esan nahi dut bat falta egin du. Laugarren kuadroko arrastoz aurretik jarri duelako pilota, eta orain pasa bikoitza edo bi aldiz pasa, eta urrengoa sake egitera joaten denen ere horiek buruan ibiltzen dira. Bai, ez palimadu lehenbiziko sakean sartzen, bigarren sakea berriz ere konfiantza gutxikin. 302 pilotakada jo dituzte orain arte. 82 Inzaustik, Fernandok 57, Sánchezek 72 eta Jon Torrek 81. Beraz, aurrelari gorriak eta atzelari urdinak jo dituzte pilotakaderik gehien. Espero zitekeen bezala. Alde horretatik ez dago ez ustekorik. Fernando sakearen jabe, markagailuan 27. Inzaustik eta Fernandoko 31. Sánchezek eta Torrek. Fernandoren sakea. Sánchezentzat aukerakoa, baina honek txapapera bidali du. Eta markagailuan 28 eta 31 delarik. Jo dezagun iragarkietara. Gero izango da astirik eta jakiteko nola amaitzi zaigun, hain ederra gertatzen ari zaigun finala. 30 eta 32. Horixe da Bilboko Deportibon markagailuak eragusten duena. Bi tantutara etorri dira Inzausti eta Fernando. Pala utzi zaio Jon Torreri eta artean erabat jarri gabe edo ari dira Jon Torre eta Ale Sánchez.
Hortxe, Bilbotarra, pilota jetxi. Inzaustik eutxi. Sánchez igora joan zaio, 31 eta 32. Eta orain larri direnak Gipuzkoarra eta Bizkaitarra dira. Izan ere, bostanturen aldea izan dute. Beraien pilotarekin jogatzen ari ziren. Ez zegoen ezer gauza arrarorik. Baina hor ikusten da nabarmen ze ikustekoa duen pilotak, ez? Inzaustik eta Fernandok ateratzen duten bere pilotak, moldatzen dire asko hobeto. Eta Sánchez eta Torre bere pilota aukeratzen dutenekan, orduan beretzako oso hobeto, ez? Bakoitzak bere materiala du. Eta horri atera nahi etekina. 32 eta 32. 31 eta 32 izan nahi nuen, parkatu. Fernandok eraman, Sánchezek azze pilota duen. Zer egin behar du? Atzera. Inzaustik eutxi. Atzerago Sánchezek hau eramaterik ez. Eta oinien jodu Jon Torre. Hori ere ez da gozoa izaten, baina gutxien ez tanto alde denean. Mina horre goten da, baina gutxixiago izaten da. Bai, lasaiago atzen da. Baina hor ez dio haunitzikan jo zanen, porque ondo jotzen bali badio oso gaiztuak izaten dire horiek. 33 eta 31 eta Sánchezek ederki guruzatu du berriz ere, eraman Inzaustik. Ederki Sánchez, oso ondo. Ederki Fernando ere. Inzaustiri pilota zabalera joan zaio barruan zen. Inzaustik astindu Jon Torrek eraman. Hau ere tantu zoragarria ikusten ari gara. Inzaustik gurutzatu. Ez erabat eta txapara. Sánchezek ezkerrez jotako pilotak da hori. Eta hau ere politxenen artean zartu beharreko tantoa izan da. Pilotakada hundiak, ondo jarritakoak. Lana egin behar pilotariak tantoa amaitzeko. Eta azkenean pilota txapara. Eta tantu bakar baten aldea markagailura. 32 eta 33 ondo jobatutako tantoa Fede Arribillaga. Oso ondo. Nekain, hor Sánchez dako pena ez, hor txapa jotzea, zeratik hori barruan bali bazen, seguraski tanto izango zen. Eta ikusten dut, Inzausti pizka ja nekatzen hasita ja. Ez du arrazoi faltarik nekatzeko. Bai. Lehen ikusi dugu zenbat pilotakada jo dituen, baina zenbat baino gehiago iruditzen zait kantidade kontua baino kalidade kontua dela, ezta? Jo behar duen pilota guztia, jo behar du hila labizi, ez dauka jartzea joaterik edo beti agindu egin behar du. Eta horrek asko nekatzen du. Bai, klaro, berak sartu behar du eta pilotazo bakoitzan jartzen du bere indar guztia eta horrek nekatzen du, klaro. Fernandoren datuak. 6 sakez atzean erasoan bana, galdutakoak 2 eta behartuta galdutakoak beste bortz. Atera du. Inzausti. Ederki gurutzatu du, Sánchezek eraman nola edo ala Inzaustik, nahi duena egiteko modukoa du. Barroan utzi, ez du asmatu hor. Inzaustik, Jon Torrek egokia. Eskerrok makeiek ikutuz, Sánchez, atzelariari utzi. Inzausti, hortik eman dio bai, ederki. Jon Torre. Sánchez, batera gozatu gabe. Hormabiko eta tanto. Hormabiko eta tanto. Oso bikaina tantoa, eta hor Inzausti hilo bizi joan da. On ateratzen bali da tanto, eta txar ateratzen bali da, hor hilo bizi joan da hor jotzera. Begira. Bai, bi paletera. Nola jo duen, Hormabikoa. Hori hor bukatuko da esan da. Bai. Eta bukatu da bai. Beraien alde gainera, 33 partiduko 15. berdinketa. Finaleko 15. berdinketa. Eta azken txampan sartuak gara.
eta azken txanpa horrek erabakiko du telefonika sarian norentzat izanen diren txapelak. Ormabikoz tantu bat lortu du Insaustik, beste bat Sánchezek, bi tantu esker Orman Naparrak, Bina txapa gainean goztutako hoietan ere, atzean 9 eta 7, eta orokorrean guztira 14 egindakoak, Insaustik 5 galdutakoak, 11 egindakoak, Sánchezek 8 galdutakoak, hori etxek, bi aurrelarien arteko datuak eta atzelarien artekoak, saketan berdin, zeina, faltaz bi saketik 2 falta egin ditu Torrek, esker Orman tanto bat lortu du, eta guztira, horiek izaten dira daturik interesgarrienak, 7 egin eta 8 galdu Fernandok, 9 egin eta 4 galdu Torrek. Baina hor ikusten da merito handia duela Fernandok lehenbiziko finalera iritsi eta berak 7 tanto lortzea merito oso handia doka. Pasa. Bigarren aukera, atera du aire hartzeko Jon Torrek bere aurrelariari, Alex Sánchezi. Aiztoa. Erraz antzeman zaio, barrura eta barrura zegoela. Bai, hor Torrek gaizki mandakoa zen eta efektu pixkatik joan da pilota eta Ormaren kontra oso zaila. Begira, barrura eta barrura, Bai. eta azkenean tanto urdinentzat, eta markagailuan 34 dituzte urdinek, Sánchezek eta iruditan duzuen gizonak Torrek, 33 bat gutxiago, Insaustik eta oso partidu politia egiten ari den Fernando. Atera du Torrek berriro ere. Bi aurrelarien arteko borroka dugu. Insausti. Jon Torrek hori ere eraman. Ezkerrez hartu behar Insaustik. Torrek goiko posturaz astindu behar izan du pilota. Hau baztertu egingo zaio. Fernandori, Erne pilota hori era berezian atera baita. Berriz ere pilota gaiztoa Fernandorentzat. Eta hor Sánchez, bueno, egin behar duena eginez behintzat. Pilota jotzeko etzeukan horrelako aukera hundirik eta baztertuz pilota gaiztoa jarri du. Bai, hor ezkerko Orman zerbait arrarua egin du eta atera da eskubira asko atera da pilota eta hor Sánchez joan eta oso ondo gurutzatu du ezkerko Ormana tanto bikaina lortuz. 35 eta 33 eta Iurretara jo behar dugu, ate joka dugulako futbola, Osasuna eta Tenerifen arteko partidua, baina gogoratu, partidu honen azken tantoak ere eskainiko dizkizuegula, esango dizuegula telefonika sarian zeintzuk diren ondarrean txapeldunak. Arratsaldeon bai, ikusle guzti hori, 43 eta 42. Horixe da markagailuak erakusten duena, partida 45 da, eta emozioa dugu nagusi. Joko politia ere bai, tantu gogorrak ere bai. Ikusgarria gertatzen ari da partida, eta bakarrik falta zaigu jakitea nork lortzen duen garaipena. Sánchez. Kaxigotako pilota baina gainean. Jon Torrek eraman indartxu. Jon Torre berriro ere. Pilota gainean da. Ale Sánchezek astindu, ederki jotako pilota. Erantzuten ari da Fernando, partidu guztian zehar bezalaxe. Tantu honek urre balioa du. Insaustik eutxi, bere nekea gainean du, baina azkenean Jon Torre izan da, pilota txapapera bidali duena. Eta 44 eta 42, Fede Arribilaga. Emozio gehiago ezin eskatu final honi, eta orokorrean, joko polita ere bai, partida agian luze xamarra, baina oso goza politak ikusi ditugu.
Bai, oso partido ona egiten ari dire, bakarkan bigarrengo partean gertatu da ritmoa izan da motel samarra, ez? Eta horregatik partido egin da luzatu asko, tanto piloteatu bai, baina ritmo motel samarra. Eta ni gehiena harritzen ari naizena da Fernandoren lasaitasuna, osea, ez du saketikan faltari bakarrik ere egin, eta lasaitasuna ikaragarriarekin ari da lehenbiziko finala izateko. Hortxe duzue, Fernando. Pasarik ezean, hauxe izanen da bere azken sakea. Atera du, erantzuna Ale Sánchezek. Hortxe berriz ere Gipuzkoarra, Fernandok eskerrez eutxi, Jon Torre aukerakoa du. Ezin gaineti pasa Inzausti. Inzausti partidua amaitzeko aukerakoa du. Atzean jarri du pilota Sánchezek, txapapera, 45 eta 42 garaipena. Telefonika sari honetan, Oskar Inzausti eta Fernandorentzat. Partidu gogorra ikusi dugu. Eskerrik asko gurekin izatagatik, Fede, segi ondo. Eskerrik asko zuei. Eta zuei gogoratu, Osasuna eta Teneriferen arteko partiduan emozioa dela nagusi. Eta beraz Bilboko Deportibotik besterik ez, aurrera futbol kontu horiekin.